Bizkaiko Foru Aldundiak eta Alkarbidek elkarlanean, Alkarbide Bizkaiko Euskara Zerbitzuen bilgunea da, Kaixop izeneko kanpaina jarri dute martxan. Kanpaina honek bi elementu uztartzen ditu, Euskara alde batetik eta merkataritza txikia bestetik. Eta euren arteko, Euskalaren eta merkataritza txikiaren arteko loturak sendotu Nun nahi aldotero ditu. Herriak ziaterki bat. bizirik mantentzeko merkataritza txikia beharrezkoa Ondara dela es un azpimarratzen du, municipio de la Comunidad kontzientziak Valenciana. astindu nahi ditu, kanpainak eta askotan denda txikienganako konfidantza eta bezeroekiko tratu hurbiltasun hori Kaixo, Euskarak erakusten du. Black Friday edo Merkatal Zentru erraldoien aurrean, Siri edo OK Google heltzen ez den lekuetara heldu nahi da Kaixop kanpaina hau. Hemen bertako espotak. Tartean Gaizka Garitano Atletikeko entrenatzailea ere ageri da. Erloju beltz bat nahi dut. Esta es la tabla de posiciones de la liga de la actual temporada. Kaixo, Nun aldotero ziaterki bat. Ondara es un municipio de la Comunidad Valenciana. Kaixo,